Jaun Andreok, segidan kalakan elkarrizketa zinez berezi bat egingo diogu, Euskal Letretan oso estimatua den idazle bati. Saiakera alorrean nabarmendu da azken 10 urtean, eta pentsalari gaitza da, beti ere ironia fin-finez. Kostapiain, filo kontemplatiboa, gabon eta ongi etorri. Jarrera kontemplatibo batera iristeko inbar duzuna da, nik uste dute distantziatu, mesfidatu. Hau da, aluko gilotinak burua ebakitzen dio sakilari, eta gazteari indarrak entzen dio. Beste galaxia batean, zegoela ematen zuen, vamos a ponernos de pie, tia, porque es que con el trakatra este y el piercing que llevo en el coño es que me voy a correr. Dara matela ziztuan hemen dipardo hori, ez? Dan zegoen flipatzen, gauza raroa sentitu ditut. Eta ni gainera erre emagoekin trauma daukat. Esan zion Baltasarrek Gasparri nere aurrean. Manolo, pasame mas karamelos, que se me han acabado. Nik nere iragana oso iluna eta lotxagarria da, eta ez dut fidantziazki hemen horrelako aitorpen gordinak egiteko. Marcos Zapiain Agirre jauna, gau on berriz ere eta ongi etorri gure elkarrizketa setera. Bai. Ondo altzara? Bai. Bai. Bueno. Talatik tiroka hoxe da Marcos Zapiain jaunak kaleratu duen azken liburua. Talatik tiroka du izenburu eta artikulu bilduma bada. Marcos, non dago tala hori eta noren aurka egiten duzu tiro handik? Tala Bermeoko auzoa da, han bizi gara. Bueno, badaude mugimenduak Bermeotik independentzia lortzeko, alkate propioa aukitzeko behar. Zu aldeko azara. Bai, eta festetan eta argi gutxi eramaten dute gora eta baztertuta gaude. Eta beste alde batetik, ba, ara joaten gara institutotik hamaiketako egitera maiz. Eta bertan idatziak izan dira testu asko. Beste alde, tiroka hori, bueno, ni harritu egin nintzen ikusi nuenean, tiroak nire aurkakoak zirela. Alegia, zu dienarekin zaude. Bai, pentsatzen nuen nireak zirela tiroak. Baina, bueno, behar da polita goa dena dela, izen burua argita dariarena da, Xabir Mendigurenena, eta ziurazki ba, nire izaera horrela pizkat izketan eta motela, sosopotoa, ba, konpentsatzeko emana izan dio agresibitate puntu bat. Ez da zurea beraz. Ez. Ez. Marcos, filosofiak zer bilatzen du? Ezagutza, justizia, egia? Definizioz, jakinduria. Eta gaur egun behar bada bilatzen da sistema bat, ezagutza sistema bat. Baina agian bihurtu beharko genuke estoikoen eta epikurozaleen jarrera, hau da, filosofia identifikatzera bizimodu batekin, praktika batekin. Ez bakarrik ezagutzeko modu batekin, baizik eta eguneroko erabakiak hartzeko erarekin eta irizpidekin, beti ere helburu zoriona, bizimodu egoki bat, zure buruarekin, besteekin eta kosmosarekin. Filosofo ez ezik, saiakeragile ere bazaitugu, beraz, Marcos? Eta une honetan, menturaz, Euskal Herrian dagoen saiakeragilerik ezagunena ez dakitzaren, baina saiakera idazten dutenen artean famatuena bai, gehien ezagutzen dutena. Ez dut uste. Hor dago Jose Azurmendi, hor baude pilo bat, baina ez dut ere ezagunagoa da. Agian teleikusleen artean, baina horrela filosofia munduan, eta gainera, sarritan, filosofian munduan, telebistan ateratzea, sarritan, ez da oso dotoretzat artean. Ez dago oso ondo ikusia telebista filosofoan artean. Eta filosofoan artean? Ba, filosofoan artean, behintzat profesionalen artean, baina nik uste dut, hain zuzen, antzinako filosofoek ez zuten filosofatzen bakarrik, kolegentzat, baizik eta
arrain saltzaileentzat, kaleko edonorentzat, eta kalean ibiltzen ziren oso nahastuta jendearekin, eta hitz egiten zuten egunerako arazoi buruz. Zuk horrela justifikatzen duzu telebistara etorri izana. Hori da. Bai. Ondo da. Hau da, bai, aristokrata badator errixearen gana, bai, jakinduria erakusten. Beno, eta telebistako abentura honetan ere, Kalakako abentura honetan ere sartu zinen, ba? Sartu bazinen, zer karritu zaitu? Zer karritu bazaitu? Ez dakit, telebistan? Bai, ez dakit, Inez Intxausti ditu ninduen, ezin ez etzezan. Gure hasierako erredaktoreetako bat. Hori da. Eta gero ja, hemen sartu, eta... Neri gustatzen zait, uste dut oso programa serioak izaten direla, lan ikaragarria dago atzean, hori badakit, nola egiten diren gidoiak, deiak, prestatu, tabar, eta hori eskertzekoa da. Baina, zeure ikuspegitik, oso-oso desberdina da, lehenago egiten zenuen, eta oraindik ere egiten duzun, beste lan horretan duzun ezagutza maila, eta Kalakaren bitartez lortu duzuna. Telebistak hori onerako edo txarrerako badu, harritu altzaitu? Neurri batean, bai, lagundu dit ezagutzen hobeto behar bada euskal jendea, eta nola ipintzen zaituen zure tokian, ez? Esate baterako, susmatzen baldin badu euskaldunak ba, banitate aldetik, apur bat, anpatuta zabiltzala, berehala esango dizu kalean, jode, zenbat galtzen duzun aurrez aurre? Ze lan ona egiten duten makiladorek? Eta lehengoan batek kalean espaloitik espaloira embustero deitu zidan. Embustero? Beste batzuk aldiz, esatute atzo oso ondo, bat etorri nintzen, baina gero politikan bustitzen zarenean ere atzo txarto, oso txarto, lankideek eta bueno. Embustero? Bai, embustero. Beste batek kontsolatu ninduen esanez, hori izan daitekela kariñozkoa. Benetan, letxe txarrez esan, nahi izan balu, esango lukela, mentiroso. Bat edaki, ez dakit. Alde hundi dago. Gazteleraren nabardura horiek ez ditu kontrolatzen. Bueno, Jaun Andreo, gure Marcos estimatua filosofoa da, filosofo kontemplalaria, baina ofizioz irakaslea da, Bermeoko institutuan egiten du lan. Eta kontemplazio gutxirekin egin beharreko lana izaten da, askotan irakasleena. Hona hemen, zer esan diguten, bere eskuetan dabiltzan ikasleek.